Bueno, garbiketa lan honek ostian, erungo gu, jesarreko gu eraulkian, eta erungo gu sukaldera berako saltzeko. Eta ikusteko apur bat bere bizitza zelan doian bere sukaldian, eta ze adaptazio deko zen indatxian. Gaitasun teknikoetan, importantena ziklo honetan da pertsonekin egiten dugu lan, orduen behar duguna da pertsona horien ezaugarriak ondo identifikatzea, pertsona horiek behar dituztenak edo beharrak edo behar izanak identifikatzea eta horretarako beharrezko laguntzak bai martxan jartzea. Horrek identifikatuta ditugunean, beharrezkoa da inplantazio programa bat egitea eta horretan landuko duguna edo jasoko duguna izango da ze esku hartzea egingo dugun pertsonaren esparru edo arlo ezberdinetan. Niri beti da gustatu jata jenteagaz tratatzea, jenteagaz kontaktua eukitzea da laguntzie, da ikusi negan zala bide bat jenteagaz egoteko eta laguntzeko oso aproposa. Ziklo honetan gaitasun tekniko lez bai egongo litzateke edo pisu handia eukiko leuke pertsonaren gizarte trebetasunak. Orduen, zentzu horretan bai definituta dekoguz lan taldean aritzeko gaitasuna, arazoa konpontzeko gaitasuna eta horrelakoa bai tekniko moduan landu egiten dugu. Bai norberak bere pertsonan horrek gero erramienta moduan erabiltzeko eta baita laguntzeko hirugarren bati horrek gaitasunak eskuratzen. Batez be, hor jartzen dugu foko nahiko handia. Niri gustatuko zitzaidan jarraitxe ikasten, adar honetatik jarraituko neban, da integrazio soziala, izango zen aproposenan ikuste dut. Sartzen da bai tema esklusio sozialetan eta hori asko gustatzen jata. Instalazioei begira berrikuntzak egon direzela eta teknologia berriak inkorporatu ditugula tailerretan bai, tetxoko gruak dekoguz, dekogu bai sukaldean teknologiak altzariak bajetako edo igotzeko, bainugela bai egokituta dago horrelako teknologiekin, inkorporatu dugu bai domotika sistemak, ikusteko zelan bai etxe bizitza baten edo residentzia batean egota, hori autonomia bultzatzen duela. Orduen, gure duguna ziklo honetan da, hastea ikasleak ikusten nola teknologia horiek lagundu eta erraztu egiten dute gure lana eta pertsonen bizi kalitatea bai hobetzera bideratuta daude.